dekretuan ezarritako baldintzak aintzakotzat hartuta, ez dirudi, aurten banatuko diren 6 milioi hoien zati handirik helduko denik euskarazko komunikabideetara. Eta hori oso kezkagarria da, euskal komunikazio esparrua sendotzeari begira. Oso kezkagarria, iaz bezala, diru banaketa horretatik kanpo geratuko direlako aurten ere euskarazko hedabideak, tokikoak zein herri telebistak eta hainbat egunkari digital zein aldizkari. Dekretu horretako baldintzak moldatu edo aldatzen ez badira, hori gertatuko da. Iazkoa berriro ere errepikatuko da aurten. Euskarazko komunikabideak, tokiko komunikabideak oso arduratuta daude eta hala adierazi digute. Tokiko komunikabideek hala ere erabaki dute laguntza hoietara aurkeztea, naiz eta jakin oso zaila izango dela laguntza hoiek eskuratzea. Baina eurak ere hor daudela adierazi gura izan dute horrela. Eurek ere merezi dutela babes hori jasotzea. Eurek ere audientzia garrantzitsua daukatelako naiz eta CSek neurtu ez. Tokiko komunikabideek ere desinformazioaren aurkako borrokan dihardutelako herriz herri gertuko informazio ona eskaintzen. Eurek ere herritarren alfabetatzen mediatikoan laguntzen dutelako. Bestelan galdetu nire amari, 87 urte eta Anboto komunikabideetako Telegrameko kanaletik jasotzen ditu Durangaldeko albisteak. Hori dira tokiko komunikabideak, hori da egiten duten lana, herritarrengandik gertuen eta egiten duten lan on hori gainera euskaraz egiten dute. Eta komunikabide handiei eragin badie COVIDak eta kalte hoiek galerak arintzeko 6 milioi euro banatu behar bazaizkia, txikiei zer? Komunikabide txikiei euskarazkoei ez die COVIDak minik egin? Eman beharreko tratamendua ez da unibertsala izan behar, osasun arloan bezala, Osakidetzak berizketa hoiek egingo balitu zer iritsiko genioke, batzuei osatzeko botika eman eta beste batzuk ez da etxera refriegak egitera bidali, ulertuko litzateke hori? Akatz bat da gure ustez injustizia bat izateaz gain.